Gracias, uno con vida tu disuevo, le entis aquí en Anchetibat y Custeco, Jaquiteco no la visitiré. Le entis aquí a Cobasulo también visitiré. Animalien larruekin jantziak egiten zituzten. Kobazuloaren barnean marrazkiak egiten zituzten. Ezak sortea izateko. Zaindiak, mamutak, oreinak, bisonteak, zaindiak. Harriak akarko, zariak zorrozten zituzten, esnak egin alizateko. Harriak makilak eta zurak erabiliz. Lantzak, labana eta eskora. Suak oso garrantzitsua zen eta oso ondi, zaitzen zuten ez itzartzeko. Lehen izakiak ere beraien umeak zaintzen zituzten. Animalien hartzekin eta zurrekin lepokoak egiten zituzten. Lehen izakiak ere beraien tasnak egiten zituzten. Thank you.
arrainak harrapatzen zituzten. Thank you.